aprovechamos las jornadas que vamos a celebrar ahora en el próximo mes de octubre, que va a coincidir con la sentencia del mayor caso de corrupción juzgado en Euskal Herria, que esto es el caso de Miguel. Entonces queríamos aprovechar el formato de unas jornadas para profundizar a nivel multidisciplinar y con una visión un poco amplia el tema de la corrupción, de los objetivos que nos marcamos desde nuestra creación. Esto es denunciar casos de corrupción, informar a la ciudadanía, concienciarla por otra parte de que hay que atajar esta lacra social y darle instrumentos y vías de expresión y de información. En este caso hemos optado por el formato de realizar unas jornadas. Pero normala, langilea, espainol petoa, Jardunaldiak hiru ataletan banatu ditugu. Lehenengo atala izango litzateke ikuspegi soziologiko batetik edo lantzea ustelkeriaren kontu guzti hau. Eta hor ustelkeriaren aurrean dauden isiltasun konplizen artean ingo ditugu bi ekimen nagusi. Lehenengoa izango litzateke ustelkeriak jendartean duen legitimazioa eta ustelkeria bera zelatzeko dagoen bildurraren inguruan arituko gara, eta bestaldetik ustelkeria salatu duten bi pertsonen testigantzekin ere egingo dugu beste ekimen bat. Gero kazetaritza arlotik ere landuko dugu ustelkeriaren kontu hau jardunaldietan, egingo dugulako gaur egun komunikabideetan ustelkeria nola tratatzen den jorratzeko, zenbait aktiboan dauden zenbait kazetariren iritziak eta testigantzak jasoko ditugu, eta gero ere egingo dugu analisi bat, kritika bat, autokritika bat, azkeneko hamarkadetan Euskal Herrian ikerketa kazetaritzak eman zuena edo eman duena. Eta hirugarren atala izango litzateke zuzenbide penaletik ustelkeriaren analisi bat, edo zenbait kontzepturen argipen bat, beti ere, nahiz eta izan zuzenbideko kontuak izan, argitzea izango dela herritarrentzako hitzaldi ulergarriak eta izaera didaktikoa izango duten hitzaldiak, ez? Eta hor argiztatuko ditugu bai alderdi politikoen finantzakide eta ilegala, bai kontratazio publikoan ematen den ustelkeria, baita ere ustelkeriaren ikuspegi penaletik haratago, ikuspegi penalen aurrean, zein den ustelkeriaren ikuspegi politikoa bera, eta horiek aurrera eramateko, Euskal Herriko eta estatuko zenbait unibertsitateko katedradunen laguntzarekin laguntza izango dugu. Eta gero bukatzeko jardunaldiek ere bere alde ludikoa ere izango dute, eta dantzaldi bat ere antolatu dugu Gasteizeko gaztetxean horri erdialdean, ez izateko dena hitzaldiak eta entzutea, baizik eta alde ludikoa ere izateko jardunaldi.